Bai. Jarri zaitez, aura hori, hor emititzen, hortxe emititzen, ta. Hementxe Krilin zuzelean, segure erratian, ezta? Dragoi balako pertsonaia. Bueno, berela sartuko gara, Bai. Osteguneko kontuak aipatuko ditu. Txalo egiten dudanean sartzen gaitu estela, estudio zentraletatik. Oso ondo. Bitartean hemen segure erratian. Jon Lizarazuk sartzen gaituela, eta uste dut bagaudela, eta laster sintoniakin, eta ja irratian ere bai. Jon ere horrela dago? Ez dakit, etxean dago, etxetik ari da antzolako zuloren batetik hor. Vale, oso ondo. Bueno, hoxe, gaurkoa jorratuko ditugu berehala, bai? Musika pixka jarriko dugu eta laizter guaz. Venga. Ibilbide luze baten, despedida kontzertu sorta bat iragarri du Eskakeitan taldeak eta urrengo hitzordua diogun moduan. Gure gandik hartu xamar, hori larunbatean izango da, Ordizian, Buruntza plazan, arratsaldeko 6:30. Taldeak despedida single bat edo IP bat ere argitaratu du, hementxe bat bi izenarekin ezagutara eman duen hori. 10:28 berela hementxe gurekin gure sustatuko lagunak izango ditugu, osteguneroko legez, gaur ere jorratuko ditugun gai horiek hementxe zuzenean entzuteaz gain, badakizue euren Twitcheko kanalean ere hortxe ikusiko gaituzuela, berehala batean gainera. Eta gaur besteak beste ere humoreari helduko diogu, batetik eta bestetik Euskararen markari begira jarriko gara. Gai hauek jorratuko ditugu gurean, Luistxo Fernandezekin. Zauden lekuan zaudela, goizerokoa on. Hementxe gaude, 10:40, horixe jartzen du hemen gure erloju honetan, eta txintxo, aste amain egiten dugu gure sustatuko lagunekin, eta hor zain dugu ere txintxo, Luistxo Fernandez. Apa, Luistxo, egunon? Egunon. Bueno, hortxe, zer moduz, Luistxo? Bueno, pues ondo esan behar, bulegotik emititzen gaurkoan, zuen uinetarako, eta Twitcheko sustaturen kanalean ere bai. Hala da, osteguneroko legez. Eta ikasturteko, azken txampan ere ari gara murgiltzen, Luistxo, Batzuk ikasten dutenak. Hori da. Ze egun erabakigarriak, azken hauek, ze orain selektibidadean, gaur egun ez dakit nolako izena duen azterketa proba horietan dabiltza gazte ugari, Bai, ala ebiliko dira, nervio egunak, eta bai. deserosoak. Oroitzen dituzu egun horiek? Bai, nik asko sufritzen duen esaminekin, aprobatu iten nota honak atatzen ditun, baina zitzaidan gustatzen, etzai gustatzen esaminak eta nota jartzea, eta gero irakasleako ez dut balio izan sekula adibidez horretarako ni. Bueno, gentea baloratzea, danak aprobau eta kito. Listo. Bueno, guk gaurko hauek, albiste hauek aprobatuko ditugu, edo ez? Bai, aprobatuta daude, argitaratu ditugu. Normalean ala egiten dugu, azkenengo astean lauzago 6 egunetan argitaratzen diran
pare bat alea aukeratzen ditugu eta horren gainean jardun. Beraz, talde editorialak onartu eta aktibatu dituen albiste zertifikatuak dira. Vale, oso ondo, talde editorialak onartu dituenen artean, bat da, batek erreparatzen dio euskararen markari edo, ze irakurtzen dugu lotura eskasa duela teknologia digitalekin, ezta, Luischo? Bai, bueno, albiste positibo bat zan, gutxi gora bera. Aste artean aurkeztu zan Euskal Herriko Unibertsitateko NIK izeneko ikerketa talde batek lan bat aurkeztu zuen, pixkat erdi deskantsuan egon dena pandemiagatik, euskararen marka kontzeptuen gainean. Euskararen marka ez da aurkeztu dutela kanpaina bat edo irudi bat euskara definituko duena administrazioetan nola, baizik eta euskara marka bat bazala balitz, marketing kontzeptu bat eta produktu bat balitz, zerekin asoziatzen dugu, ez? Igual Google edo nik zer dakit, ez? Zerbeza marka bat asoziatzen dugu gazteriarekin, honekin, edola, eta ideia batzuekin lotzen dugu, edo Tesla, bezalako, ez? Modernitatea, elektrizitatea, baina baita ere gizona beraz gaizto bat, ez? Marka batek ze asoziazio on eta txar dituen. Eta alde horretatik, bueno, oroar, euskararen markak, gauza... Zerrolako ondorioak atera dira. Maitale gehiago dituela hater edo gorrotatzailea baino. Baina gero, bueno, txostenean sartu ginean eta puntu batzuetan, sustatu egiten duguna, teknologiaz jardun euskaraz, alderdi horretatik ikusita, euskararen marka ez dago osazituta teknologiarekin. Zerekin lotzen dugu, momentu honetan gehien eskolarekin, eta gero etxearekin. Eskola hezkuntzarekin, deritzuzu. Hezkuntza mundua, unibertsitatea ere goian jarrita dago, olako atzoko artikulu bat da, eta sortu zaitezkete, eta ikusi hor, kuadroa nola dagoen. Etxearekin, oinala, azkenengo, ez da izen bat urtetan, ala izan zen, ez da, etxeko hizkuntza euskara eta kalerako balio etzuna. Kontzeptu batzuk aldatu dira, baina eskola hor goian, ikusten duzu BB-ean, eta oso portzentaia gutxierekin zerekin asoziatzen da, edabideekin 2% bakarrik asoziatzen. Bai, hori ikusten dugu, edabideekin 2% eskas, bai. Ez da notizia ona segure erratientzat, eta ez da guretzat ere. Sare digitalekin 2%. Hoi da. Orduan, kezkagarria, ez da, behar dugu, euskara, nik uste dut, teknologiarako moldatzen eta Twitchen edo edabideetan jarruten dugula, egiten dugula lan, eta asoziazio eskasa hau lortzea gure jardunarekin, ez da zea. Ez da pozgarria, eta hori azpimarratu dugu. Beste berrian eta beste edabidea zutan agertu da, euskararen markain irakurketa, eta beste gure ari begiratu diogu, ez eta hori esparruekin zan hori, lotura hori, ez esparruekin lotzen duzu, ezta? Bai. Eta beste bat, zer nolako gaiekin lotzen duzu. Eta hor ere, gai pertsonal, egunerokoekin, garrantzitsuekin, desente lotzen da, eta, txarra, ez? Euskara gai pertsonalekin lotzen baduzu, lotura pertsonal handia dakazulako euskararekin. Baina zientzia eta ekonomiarekin, demagun berrikuntza kontzeptuarekin lotuta dauden gauzekin, gutxi. Gutxi. Egia da, horrendik aurrera pausu asko eman beharrean gaudela, eman dira azken urte hauetan, eta, nabarmendu izan ditugu, bereziki, sare sozialetan azken urte hauetan, euskararen presentzia areagotu egin da, baina antza... Nik esango nuke badala movimentu bat, ez da, baina, argazkian konpontzeko gauzak daude, eta, ez gara saiatzen ez garelako, edabideak badaude euskeraz. Hori esan behar nuen. Teknologiaz jarduten dugunak, eta gaude, eta ez gara iristen, ez dakit. Nahikoa agian ez, baina bagoaz, bide hori egiten. Teknologia aipatzen duzu, sare sozialak ere aipatzen ditugu. Sare sozialetan, egonetik egunera, gehiago erabiltzen dugula ere, euskara, gure ohiko edo eguneroko, ez dakit, eguneroko horretan, txertatzen ditugun erabilpen batzuetan. Adibidez, ez dakit, Luischo meme zalea ote den. Bai. Gana gara meme zaleak, ez da? Batzuk ez zuten agian begionez ikusten, bere garaian. Inigo, audio memea existitzen da? Ara, hori bai galdera ona. Audio memean. Zaila. Nik uste gauza bisuala dela, eta konektatuko dut irudira, behintzat Twitchetik ikusi ezaten,
Twitcheko gure erabiltzaileek ikusal izango dute. Meme hoietako bat. Baize, orain, meme euskaldunak egiteko makina edo aplikazio edo erramintari buruz hitz egingo dugu, eta Luis Txok eta sustatuko lagunek partekatuko dute orain irudia, edo... Bai, badator... Badator. Ez dakit Olasagasti ikusten duen jendeak. Olasagasti jauna ikusten dugu. Bueno, euskarazko meme bat. Eta arpegi gorri eta amorratu baten esaten du, siesta garaian regotorrian jarri duzu, ez da berriz gertatuko. Ez da pentsatu ere. Aizkora batekin. Bueno, hau, euskarazko meme hau sortu da memeka.eus webgune berritik. Eta horretaz adibide beste batzuk ere erakutsiko ditugu. Aurrengoa deskribatu zazuzuk, aber irratitik kaptatzen duten. Hauek dira pilpilan dauden memeak, egia da, honek, egundoko, hemen dugu, izena aztu zaitora, Luistxo? Bere Arriola, aktorea eta humorista. Bakarrizketetan ere aditua eta trebea, eta horrela ikusten dugu harridura aurpegi batekin edo aurpegi bitxi batekin. Susta hundiakin, sustatu. Eta ara jartzen du, esaten dizutunean suspenditu duzula gizarte. Gizarte, bueno. Ala. Artikuloa falta zaio, ez da, baina, bueno, ez. Gizar, gazte, eta holako ala ditzen dira klaseak, ez da? Bai. Beste txonak egin bat. Haure, ederra da, hementxe. Bere garai batekoa. Garai bateko irudia, Angel Alkain, horre... Angel Alkain eta Guazemankeko beste aktore bat, ez dakiz zertan nahi dia perretxiko bati, hortzetako eskuilarekin hola, azala garbitzen bezala. Azala garbitzen. Onjo alzaude. Onjo alzaude. Mikel Askurain eta Angel Alkain, biak elkarrekin. Batzutan txorakeiak dira, gau ere memekatik irten da, eta beste batzutan, besterik gabe memekak balio du, beste irudi batzuei ere, meme irudia ez du zertan izan behar... Esan beharra dago, memeak, nagusiki, ez dakit, estatu batuetan handik edatutako edo zabaldutako... Ez dakit, edo zein irudik balio du, gero gainean, hartzeko, eta alako agartzen zaigu beste bat, konkursante bat, milionerio esan nahi duzu, eta zein da zailena, ahalera, subjuntiboa, baldintza, edo inmortalitatea. Eta ezin aukera duta dago gizona. Eta beste bat... Sortu zure memea, gizon bat, aguretxo bat agertzen dana... Ordenagailu aurrean. Gateiak ez zaite zer bururatzen. Bueno, olako ariketa bat egitez, besteren batik badaukadan, txillardegi izugun, seguru. Txillardegi hortxe ba, aritz hori ez digu, zizugun. Zizugun, nola da posible hori? Bueno, orduan, sartuko gara memeka.eusera. Bai. Memeka.eus, eta bertan aurkituko dituzue batetik, egindakoak, plantilla moduko meme batzuk, eta hauetako bakoitzean, gero utxunere mat egon daiteke, zuk sortu dezazun, edo zuk zure iruzkin, edo zure, idatzi nahi duzun hori, jarri alitzateko. Sartu gara, memeka.eusen. Hori da, uste dute erakusten ari garela. Ari gara, bai. Eta demagun, meme galeria dago hemen batetik, ez? Eta hor bilatu ezakezu jendeak zer egin duen, txillardegi ikusten ari gara, euskal memeak eta kanpokoak ere bai, ez? Erabiltzaile bakoitzak argitaratu duen data egunaren izan da. Gauzatxo bat, sustatuko artikuluan sugeritu genien, eta zan, bai edukia galerian edo bai norberaren sortzeko aukera dagoenean, bereizketa bat edo, iradokizun bada sortu duten, dala Iametza interneteko enpresa, eta iradokizuna da, zailkapen bat egin dezaketen, euskarazko fondoak, euskal fondoak demagun, euskal irudiak, eta gainerakoak, ez? Gainerakoekin ere egin ditzakegu txisteak, noski, baina, euskal fondoekin egiteak badu bere grazia.
Ziarregi, edo nere Arriola, edo Losagazti errezaga aurkitzeko, Bai, hoi da. eta ez, bueno, beste tipiko horiek. Ez baina, bueno, orain sortuko dugu okurritu zait gauza, gaiztakiria txiki bat. Gaiztakeria bat hemen zuzenean, Bai, Luistxo bueno, Ferranazen eskutik. Sartu gara memeka.eus. Memekan gaude. Bai, eta, bueno, hemen daude, meme mordo bat, horri mordo batean fondo desberdin aukeratu itzaket, Vale. bilaketa bidez ere, Johnny Aski Depp. ezagunak. Vale, adibidez, Dut. badakizu gaur Johnny Deppen urtebetetzeguna dela, Luistxo? Zoriondu dezagun, ondo irten zaio, zera, ez da? Bai, ondo irten zaio epaiketa hori, bai. Ez dakit, a ber. Vale. Bai, Bilatzaile batean, hortxe baduzu. Bilatzaile batean, eta... Luistxo Johnny Depp jarri du. Eta bertan agertzen da, bere filma ospetsu horietako baten... Bai, mutiko koskor batekin nola elkarrizketa unkigarri bat eukitzen. Bai. Orduan, egingo dut testua. Ez da? Jarriko. Argazki honek ditu 3 zati bezala, eta zati bakoitzan zuk testu bat erantzi. Mutikoak galdetzen dio Johnny Deppi. Mutikoak begiak malkoz beterik dituela, aldetzen dio Johnny Deppi. Asko ditugu gaur. Ikusle asko. Twitch kanalean. Ikusle asko ditugu gaur Twitch kanalean. A ber. Hortxe, kabitzen da. Igual espazio batekin hola. Bai, hortxe. Idazten dugun hori ere gero moldatzeko aukera dugu, tamaina. Eta orduan orain kopiatuko dut hemen gauzak aiztakeri txiki bat. Johnny Deppen erantzuna berela idatziko du Luistxok. Gainera, begira da horrela, ez dakit, gertuko eta maitagarri batekin. Eta, bueno, bai, daukagu, ikusle hori daukagu. Gorka, 1998ko Jerry, gure ikuslea. Esan diate, ataun irratiko esataria dela. Bai, bada. Ezagutzen duzu orduan. Bai, ezagutzen dugu, bai, aski ezaguna, etxonteko ezaguna. Bueno, pues hauxe. Eta ja bi esaldiekin, ikusle asko ditugu gaur Twitch kanalean, eta gorka daukagu, gorka ataungoa, eta orduan, bakarra, ez? Bakarra, bueno. Zabalduko dugu, gero zabaldu zazuek ere, vale. Sortzen dut memea, eta deskargatuko dut, eta... Hori da, sortzen dugu, eta argazki moduan gero badugu deskargatzea, eta gero partekatzea. Bai. Bueno, orain agertzen zaidan pantalla honetan, ikusten badute ikusleek, izena eman dezaket. Eta, bueno, naiz hasiko saioa hasi, eta horrela, norberak meme batzukola gogoan garriak edo sortu baldin baditu, bere kontuan eukiko ditu. Hori esan nahi, nun, izena ematen baldin baduzu, sortu dituzunak gero, izan ditzakezu gero sailkatuta edo gordeta, ez da? Hori da, gordeta. Bat behin superona egin nuen, baina non dago, bueno, memeka.eusen sortzen duzu zure kontua, eta hor txuki ditzakezu. Eta nik sugerituko nuke, beste gehikuntza bat da, norberak irudiek kargatu alizateare bai. Hori ere bai, ez da? Adibidez, bueno, moztuko dugu konexio mota forma hau, eta itzuli gaitezen, Jon, Mesedes, berriro, gure bi arpegi guapo hau, gure pantailazo bat demagun, eukiko bagenu. Gure pantailazo bat eginaz sortuko duzu meme bat, Luistxo? Momentu honetan ezin da. Atarako bagenu pantaila bat hemen, zu eta Bionik ezkerra eta zu eskuinean agertu hori garen bezala, bueno, alako konversazio txora bat asmatu betezaken zutaz, ezta? Asko hasi zaizu hilea, baina beruz bakarrik. Beruz bakarrik, bai. Bueno, sortu dugu bat, gorka goierrikoak barka. Bueno, beraz zintzoa da, beste ikusleik ez dakit daukagun. Bai, baina gorkak begionez hartuko du, sortu duzun hori. Zabalduko dugu, eta horixe, memeka.eus, niri gustatzen zait. Guri ere... Eta txiki hori, bueno, igual eukiko dute pentsatuta. Bueno, izango dute, azkenean, hoxe ba, erabiltzaileek erabiliara... Logikoa dala, bikoizketa bat, bereizketa bat egin, Euskal Edukia kargatzeko aukera ere bai, eta, bueno, etorriko da, adibidez, irudi 5ak dira, baina gifak ere, bueno, sugerentzia moduan, Bai. Mugikor bat egingo bagenu, bueno, hori ja, datorren urteko hobekuntzak edo sugerentziak, memeka.eusi, momentuz ari gara ikusten, irudiak geizten dituzunean, alako ur marka batekin sortzen dira, ikusteko MMK, izeneko
agertzen Etorria edo, ez? Bale, bai. marka batekin. A ber, bide batez hemen zuzenean Twitterretik ere zabalduko dut. Dana zabalduko dugu. Esango dizute, Luixo, ni ere oso meme zalea naizela, eta gainera giferena eta esan duzula, gure kuadrian hemen sekretu bat aitortuko dut. Urte batzuk izango dira, gure arteko argazkiak ez ezik, bideoetako zatiren batzuk ere gif bilakatzen ditugula, ohitura hori hartu dugu. Aha, zuena. Bai, gure, orduan, batzuetan ez da horre, bakarren bat gaizki portatzen alin bada, orduan adi, gif sortuko dut zure bideo zati honekin. Bueno, badakizu, ez? Humorari helduta, beti ere. Ai, ez dakit zer egin dudan. Ez dakit bidali dudan, uste dut ez. Berriro saiatuko, naiz? Bueno, ari zara saiaten, sortu duzun hori partekatzen, ezta? Meme hau sortu dugu, eta agur esango dugu, baina nahi dut bidali Twitterretik. Asai, bidali bidartean, esango dugu, sartu lagunak, memeka.eu zen, hau, behin probatu ezkero, bertsio bat egin diezegu zuen hortikan, eta hortxe. Behin probatu ezkero, ez duzu bertatik atera nahiko, beraz, sartu. Plantillak dituzue, eta, bueno, euskarazko argazki. Bidali dut. Ikusle asko ditugu gaur Twitch kanalean. Bueno. Hortatangoa, eta bera etortzen baldin bada. Bueno, Luixo, zuzenekoak hemen, gero badakigu bere ondoren ikus daiteke. Gratian podcasta bezala. Bai, gordeta geratzen da, bilatu Twitch sustatu, batetik hori zuzenekoak eta dianean, eta bestela bilatu sustatu YouTube, eta kanal horretan, ordu pare barru edo bestela, igual bihar. Bai, orduren buruan edo, hor daude, eta azkenengo aurreko asteetan egin ditugun erridikulo saio hauek ere, gordeta daude, eternidaderako. Ikula sekulorum, bale. Irauten duen bitartean YouTubek horre hongo dira. Hoxe Eta gu arro, ez da hemen egiten dugun paperonekin. Urrengo baten pelukakin. Bueno, hori izan diteke ikasturteko azkenerako, behin esan izunea animatzen ziren. Hori da, Arimen gaua edo Halloweenerako. Arimen gaua, hoxe ba. Bueno, Luixo, eskerrik asko, besarka handi bat, eta ondo bukatu astea, aste buru gaina izan. Urrengora arte. Urrengora arte, aio, agur.